korrika badoa beti aintzina eta ez du ezerk gelditzen hemen bezala auskase gainean zuberoako batean. Badia herri juntan dinamika eskorrak eta baikorrak eta hoi zinego baikorra espirala izugarria da. Korrika eginen duzu ez, zomat kilometro eginen duzu ez? Akitia izan arte. Hemen erresago da, ze patarra behiti da. Bai, meide jasia gira Zabalen. Bai, egin dugu Lartzabaleko kolegioaren dako. Gek beti jarraiki diage eta plazer dik ikustia, hainbeste jente heben bildik ikustia, ni gohinuk hastapeneko korriketan bi, hiru, bizpailu kilometra egiteko be, egiteko bakarri gintian, eta hoa hainbeste ikustia plazer dik, eta... Lehen tarzuna uskantako behita, eta gode herin uskaz berguzakai, didaigabe. Iruña eta Donibane Garaziren ondotik Maule izan da korrikak zeharkatu duen hirugarren hiriburua, hortxe bere alkatearekin lekukoa eramaten. Euskaren itzulian den egoera edo giro lasaiago batetan jenteak hobeki ikusten duela korrika egiten Maulen ebai.